Poste naiz zure guraria betetzeaz, zurekin gure lagun hilak ere piztuko baitira. Historia guztiaren jakitun zaude noski. Entzun ondo, zutaz arduratzeko astirik ez daukat. Lehen bizi mutilei lagundu behar diet, eurei eskerrak bainago hemen. Nire jokaeraren arrazoia ulertuko alduzu. Itxoin segundo bat. Ekintzan ikusi zaitut eta zure almenak planeta honetako gizonenak baino asko handiagoak dira. Egia da diodana. Ta uste duz zure indarra gure maisu handiarenekin batuko bazenitu. Orduan zer? Ia ziur naiz Freezer ere menperatuko zenukeela. Maisu alguztidunaren eta bion indarrak batu eta gure bi gorputzok pertsona bakarra eginik, Freezer tirano lazgarria menperatzeko moduan nengokela diozu? Horixe bera, Freezerrek menperatu nautan irea amaitu da. Badakitura noraino den gai, baina baizu noraino zaren ere. Ez, berandu egida. Gizon horrekinen naiz inoiz batuko hori amaitu zen. Lehen ere maiz saiatu naizen eta maiz egida mutu zaidan esperientzia da. Orduan batu zure indarra gelditzen zaidan apurari. Biok batera irabazken ezake. Bizirik den namektar bakarra naiz beste erkide guztiak hil dituzte. Ez da izango, zerriak. Pentsa ondo, gure indarrak batuta 10 aldiz sendoagoak izango gara. Buru erabikaina, baina badakizu arroa eta ambizio duna naizela. Freezerrak atzekotan neuk bakarrik egingo dut. Ederki, nahi duzun moduan. Laster naiz hilata orduan aita ez utzi beharko. Eritzia aldatzen baduzu jarri eskua nire sorbaldan. Ez izan bildurrik, esperientzia honegatik zeuren hortasuna izango duzu, sinetxi hori. Nien naiz zure pertsonaren ordezko besterik izango, gero berriz ere zu zeu izango zara. Fidal naiteke zutaz. Azpikerian abilkitzula uste baduzu lagan Iberton da zobaz Freezerrek hil zaitzan. Ongi da. Segi. Probatzeko presnago. Baina gertaerak nire gogoaz bestera okertzen badira, bertan akatuko zaitu. Ze eskubidez mintzoza zaizkit horrela, gure etxai Freezer tirano lazgarriaren aurka lagundu besterik nahi ez dudan honi. Ez dago denborarik, en nauzula engainatu nahi izango itxoiten dut. Berriz diotxu nirekin fidatzeko, biok batera tiran hori akabatu ahalko dugu. Nahiago nuken neuk bakarrik egin, bazenekin oiztik ari naizen gizon hori neure kolpek jota erortzen ikusteko ametxetan.